Kaixo guztioi, benga, prestatu, abentura zirragarragari bat asteragoaz eta denboran atzera egingo dugu, imaginatzen, gazteiluak, zaldunak, erreginak, garai horretara goaz zuzenean, eusti fuerte, erdi arora goaz eta... Baina, pentsa dezagun une batez. Zer gertatuko litzateke munduko imperiorik handiena boteretsuena, bapatean, pum, eroriko balitz? Zer pasatuko litzateke ondoren? Beno, galdera horresekin hasten da gure gaurko istorioa. Goazen bada lehen geltokira, bereniren zezpiro gizei, urtea, markatu ondo datau oso garrantzitsua da, zergatik, mendeetan eta mendeetan munduan agindu zuen erromatar imperio erraldoia, azkenean erori egin zelako. Pentsa ezazue kolpe batez ezagutzen zuten mundua goitik bera aldatu zela, horrek markatu zuen antxinaroaren amaiera, eta jakina, aro berri baten hasiera, erdi aroa. Baina kontuz, horrelako erraldoi bat ez da egun batetik bestera erortzen ez behentza. Egia esan, erromatar imperioak denborazko zeraman ahultzen. Arazoak zituen barrutik eta kanpotik ere bai. Pentsa ezazue gaixorik zegoen erraldoi bat bezalakoa zela, poliki, indarra galtzen ari zena. Eta arazo handienetako bat, hain zuzen ere, barrutik zetorren. Enperadoreak etengabe ari ziren elkarren kontra borrokan, boterea nork lortuko. Eta zer gertatzen da horrelakotan, imperio erraldoia bitan zatitu zela. Alde batetik mendebaldeko imperioa, erromantzegoena, eta bestetik ekialdekoa, Konstantinoplan. Pentsazazue, talde bat erdian hausten bada asko zaulagoa da, ezta? Hori sebera gertatu zitzaien. Eta noski, borroka horriek guztiek diru pila bat balio zuten. Imaginatu itzulapiko erraldoi bat daukazuela eta poliki txanpon guztiak ateratzen ari zaretela. Horrela, iparraldean Frankoen kontra, hegoekialdean Godoen aurka, etengabeko gerrek inperioaren altxorra erabat ustu zuten, eta horrek noski krisi ekonomiko izugarria ekarri zuen. Baina beti gertatzen den bezala, zerbait errortzen denean, beste zerbait sortzen da bere lekuan. Erroman errautzetatik mundu berri bat jaio zen, gazteluz eta zaldunez betetako mundu bat. Ongi etorri beraz, goi erdi ahora. Eta aro berri honen ikurra, zalantzarik gabe, gaztelua da. Lehengo hiri handi eta seguruen ordez, orain boterea horrelako gotorlekuetan pilatzen zen. Jaun nobleakan bizitziren noski, harresi sendoen atzean babestuta, eta hondik kontrolatzen zituzten inguruko lurrak eta bertako jende guztia. Bizitzeko modua erabat aldatu zen. Meno eta sistema berri horrek izen bat du, feudalismoa. Aizu, eta zer da hori? Funtzien tratu bat bezalakoa zen. Erregeak lur zati handiak ematen zizkien noblei, eta nobleek trukean lealtasuna agintzen zioten, eta soldatuak ematen zizkioten behar zituenean. Piramide erraldoi bat irudikatu dezakezue. Begira, goazen piramide hori barutik ikustera. Goian gailurrean erregia zegoen. Lur guztiak bereak ziren. Haren azpian, nobleak eta elizako jende garrantzitsua, erregeak emandako lurrak kudeatzen zituztenak. Gero haiek babesteko zaldumozartak zeuden, beren armadurekin eta zaldiekin. Eta oinarrian, piramide osoari eusten nekazariak zeuden. Haiek lantzen zuten lurra, eguzkitik eskutatu arte, denentzako janaria lortzeko. Sistema oso itzia zen, bakoitzak bere lekua eta bere zeregina zituen. Eta orain, galdera bat zuentzat, pentsatu une batez, piramide horretan, non egotea gustatuko litzaizueke? Errege izan nahi zenukete, noble bat, zaldun bat agian, edo nekazari. Pentsatu ondo, bakoitzak zituen eta bere abantaiak, eta desabantaiak noski. Baina, klaro, denborak aurrera eriten du eta gauzak aldatu eriten nira. Ehunka urte pasa ondoren, bizitza poliki gazteluetako harresietatik kanpora ateratzen hasi zen, eta horrekin batera aro berri bat sortu zen, BG erdi aroa. Eta aldaketa, benetan, izugarria izan zen. Begira, lehen, dena gaztelu eta baserrien inguruan gertatzen zen, ezta? Orain, bizitza hiri zalapartasuetara mugitzen hasi zen. Noblek oraindik botere handia zuten, baina orain, talde berri bat agertu zen eta oso indartsu gainera, merkatariak eta artisauak. Mundua, nolabait, berriro konektatzen hasi zen. Hiri berri hauei burgu deitzen zitzaien. Eta normalean, katedral handi baten edo merkatu plaza baten inguruan hasten ziren. Eta han, hirietan, jende mota berri bat agertu zen, burgesia. Oso garrantzitsua da hau. Ez ziren nobleak, ez da nekazariak ere. Zaintzuk ziren orduan, merkatariak, bankariak, artisauak,
Hau da, beren lanari eta trebetasunari esker dirua egiten zuen jendea. Beno, eta aldaketa guzti hauekin, poliki-poliki, gure historioaren amaierara iresten ari gara. Ideia berriak sortu ziren, esploratzeko gogo handia zegoen, eta horre guztiak Erdi Aro luzeari amaiera emango zion. Begira zer nolako itsasontziak, abentura usaina du honek, ezta? Teknologia berriei esker horrelako itsasontzi sendoagoak eta azkarragoak eraikitzen hasi ziren. Jendeak jakinmin handia zuen, munduan zer zegoen jakiteko gogoa, eta horrek bultzatuta esploratzaile ausartak itsaso ez ezagunetan murgildu ziren, inoiz inor iritsi ezen lekuen bila. Eta bidaia guzti horien artean, badago data bat, historia betiko aldatu zuena. 1050 Urte horretan gertatu zen, bai, Kristobal Kolon Amerikara iritsi zen, eta horrek munduaren mapa betiko aldatu zuen. Gertara hain izan zen handia, ezen historialariek esatan duten hor amaitu zela Erdi Aroa, eta aro berri bat hasi zela, aro modernoa. Aizu, 1000 urteko bidaia egin dugu konturatzen, Erroman erroketatik hasi eta Amerikaren aurkikuntzara. Baina, pentsa dezagun, zergatik da garantzitsua gaur egunain urruneko garai hau aztertzea? Zertarako balio digu? Goazen laborpen txiki bat egitera. Berortak zezpiroga hiroan, Erroma erori zen, pum! Gero, goi Erdi Aroa etorri zen, gaztelu eta zaldunen garaia. Ondoren, Erdi Aroan, hiriak eta merkatariak agertu ziren. Eta azkenik, 1512an, itsasontziek mundu berri bat topatu zuten, 1000 urteko historia ia ezerez. Seguronik askoltan entzun duzue Erdi Aroa aro iluna izan zela esaten. Eta bueno, egia da, garai zailak izan zirela, gogorrak. Baina hori historiaren zati bat baino ez da, Espentsa dena iluntasuna zenik. Izan ere, garai horretan aurrapen kultural, zientifiko eta politiko ikaragarriak ere egon ziren. Eta horietako asko, gaur egungo gure mundu ulertzeko ezinbestekoak dira. Eta begira, azken galdera batekin utziko zaituztet. Gaur ikusi dugun guztia kontuan hartuta, feudalismoa, hirien sorrera, mundu berriak esplorateko gogo hori, zuen ustez, zein da gaur egun oraindik ere gure bizitzan eragina handiena duen ideia? Pentsatu pixka bet, ea zer iruditzen zaizuen. Beno, hurrengo abentura arte?